skautina, tope ikasten, aurkariak aztertzen. Espedizioa iritsi da Burgosera. Ibai hankak luzatzen, bidaia luz egin zaio, astuna. Berezitako garaipena iristen bada, gauen ospatzea honea. More, ¿conoces a Tomás? ¿Qué Tomás? Kubata hartzeko leku bikaina. Sekulako biztak Burgosen. Tentsioa nabari da, partida aurreko bus partida. Ze gustoa da on Julen. Burgosen visita turistikoa. Kultura bizkat. Irabaziko dugu gaur. Zion ze itxura arte duzu, kanpo honi? Zolagarria, espektakulo.